Kaixo lagunok, ongi etorri Lasto Txaparen kanalera, hemen gaude berriz ere robote egileanekin, kanpaina multijugadorea jolasteko eta bar, eta bueno, lehenengo kanpaina izango duzu deskripzioan linka ikus dezazuen eta bar, eta hori da guztia, eta bueno, hasiko gara, uste dut nire txanda dela gainera. A ver. Hemen tropak oraindik egon bar dira ondo. A ver. Hemen ezin du ezer egin. Hemen ere ez. Eta what happened? Tecnología, diplomacia de enanos, aceptar. Vale, nire txanda zen, no? Ba, bueno. Vale, orain nire txanda da. Tiro. A ver. Gokotzen emetzen naiz ja Grunburgo. A ver. Morglun. Egin mango dute ejertzio txiki bat, beste lauek txikituko naute, ez da nahi nuena momentu horretan, baina bueno. Jo, baina ez dago erori, ke putada. Vale. Ba, tropak mugitu beharko ditugu, baina bueno. Urrengo txandan inbarko dugu hori. Kontu... Baina daude hiri principaletik oso gertu. Ja, baina dekozu... Osa... Horren zuriko -3. Bueno, sartuko nahi Sirian, después dut cara a cara que será sochea, beste izango da putada bat. Diplomacia, txanda espasatuko dut. Eta ea zer gertatzen den. Neko defensa gozio dekozu, berberaz lase. Lurraldetara. Hemen dator Franz. Bidepei. Egin dut edo... Jokatu nahi duzu edo automatiko? Egia esan da irabaziko egin, Orduan, autorresolución edo presenciar? Ema rotor, Autorresolución. Derrota decisiva. Frantziko niveles eta... I must fulfill my Slayer oath. Oraindik lortu ez dudana beste kanpainan izan da, ba hori, niveles igotxe edifizioak, ez dakit nola, esaten dit excedente población bat behar dudala horrelako zehozer. Bai, excedente población izaten da txandaka igotzen. Fijatzen bat zara oso partatzen duzunean herrialde bat, ezkerraldean agertzen zaizu menutxo bat. Dekretoekin. Zuk hautatu herri bat. Vale. Vale, eta ezkerraldean
dago, irekitzen sexmendua jartzen dira crecimiento, excedente, Ah, bai. crecimiento, impuestos, por eso te dicho, zenbateko zun de excedente. Jartzen dit gehi hogeita hamar berdez. Txanda bakoitzeko, bai. Eta gero dago crecimiento, eta gero dago excedente. Ah, gero jartzen dut turnos per excedente. Eta hori dekosuna zubia zaude erekinen menuan, eta ja erekinak hobetu aldituzu. Ez que beste kanbaina daukat nahiko territorio neganatuta. Eta behar du edifizio bat igotzea izateko behintzat entrenadoreak. Ja. I am the Slayer King. Zatzen da pasatuko dut. Ikusi dezaket zure gauza hori. Konteko gulako audientzia. Autorresolución. Bai, irabazita dituzu, pero bueno. Qué bueno, con la resta. Cautivos... Se da inserto enanos de dezakete tunelak eta hogares. Lidiar cautivos... Edo ejecutar cautivos. Liderazgo gehi lau... Frecuencia de bajas menos bost. Bau. Zinot, enanoak ez duna ditzartu egona aldira lutazpitik bez, Enanoak behin dezaketu orkoan bezala bideak, ez? Osea, basatu daitezkete... Mendietatik... Mendien azpitik, bai. Tunelak egin, eta guztia. A ver. Itzuliko gara gure lurraldera... Menpeina dago kendu dituztela... Itxasen zen luka eta guztia. Ba bai, enanu batzuek gaina dauzkat itxasontziak izatez. A ver... Saiatuko naiz beste enano batzuekin itxarmenak egiten, garrantzitsua izango delako. A ver... Romper, unirse a confederación, ya se duten. Lehenik eta bina tratado komertsalak egiten eta guzti hori... Ez hori badaukat. Horren ikusten hori lehenik eta nengo dizu pizka... Txaron. Igual se me da la olla. Aye, let's hear what you have to say. We'll hear it before Oath Gold. Ba, igual joan behar nahi zorentxe bertan iparralderantz. Dagoela hemen... Horkoen zera bat, edo bestela joaten pizkanaka desertuak eta horrelakoak eskuratzen. Nik igual denetik enanoak jasen dira igual menien, zenbarte guzti hori. Eta berreklutu behar ditut gerlariak. Bi ballestero... Eta gerlariak. Eta unidades... A ver, zerbaitik dezaket hemen... Igual urrengo txandan ja hobetu dezaket. Principios hemendik ez. Ja pilares de grunginen.
Hor ere, eta hemen ere ba txandaz pasatuko dugu. Joder, vale. Habilitatena joan batxutan hasten zaiz, behar dizkio dala generalari. Baina bueno. Hamburgoko dugu gaztero. Hamburgoko gaztero igoztuko dugu. Txaro. Hiru eta sekundes egiten beste general bat. Ezin dut? Bai. Ez dakit zinar. Zeu. Rekruta. Momentos. Botzen dugu. Zenbaten didate. Alianza defensiva. Vale. Hori garrantzitsua izango da kausa datorrenean. Ja, baina ez kausa bat egonerako gehienak izango dira. Ja, baina kausa da tila nunoak moduan. Oleadak. Gehienak, ja. Totzen direnerako gehienak bere ganatuko. Vale, nire txanda. Hostia. Egin dut de konfamentu bat. A ver, Un puedo. hemen betu dezakegu hiru txanda eta joango gara hegoalderantz. I must fulfill my Slayer oath. A ver, zuek onantz. Vale. I am the Slayer. Urrengo txandan eraso ingo dugu beste kanpamendu bat. Espedut ondo ateratzea. Firmeza, defensa cuerpo a cuerpo. A ver. Venga, escudado, guerrero zorkoz, goblins, arqueros goblins. Principio ez gure izango da. Cada sacada. A ver, diplomacia. Barakbar. Now we from another hold arrive. 'Tis a great day. Alianza defensiva. Hegoaldea apur bat gure ganatuta daukagu aliantza honekin. Eta txandaz pasatuko dugu. Vale. Nire txanda. Transtorra gora, beste erritxoa bebiren atzera. Diote kontrolatzen zenbataren gure batzen, Bai, lasai, kontrolatzen nago. Vale. Zain ez dugu oso luzea egingo. Bestea moduan.
Hostia, esto te sudor. ¡Ay, madre! Que se han cargado unos enanos. I must fulfill my Slayer oath. I grow restless. To war, doubtful. Ezin dut zer egin. A ver, gora. A ver, kada sakadrak. Ez itxaunko dugu apur bat. Ezin dugu ezer egin. Bueno. Eta, ba, txandaz pasa ingo dut. Pues esta fase ha sido el pasado. Igual no ves que salto batalla. Automático. Derrota decisiva. The Slayer in me seeks death. I am the Slayer King. Nope, no. I need a beast to fell. A ver. This will not take me to my death. One rag. Vale. De ahí bájate. Falta 7 y 8 son. Error. Buah, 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 buah. Ba, orain utzi dudala nire kapitala Gringoren, osea, eskuetan iaia. Egin beharko dute ejerzito bat en plan a resistir. A ver, zer daukat hemen. Bai, nahiko ejerzitoa daukat. Baina, bueno. A ver. Una eta orain bai. Erasatuko dugu. Autorresolución. Ocupar. Señor legendario. Diplomacia. Zumbar. Now we from another hold arrive. 'Tis a great day. Sí, va. Ba, txandaz pasatuko dugu. Vale, itxaron. Así las. Dago. I grow restless.
teoría, matar a otra. Vale, roller matzakatuta. Very well. Osea, hor gertatzen da zure bataileter ni bidaltzen dizkizo dela tropak eta bar? Ikusuzun batean gero gertu dauztu nire ejerzitoaren bandera urdina, edo bentsat hori iruditu zait. Vale, a ver, orain da, ozen politikaren dira. Vale. Tabernak ere bat hartu ditut. Ez dauko. Bueno, bukatu behar da... Ba, gero ingo dut hori. Vale, nire urrengo urratza izango da konkistatzea beritu da. Vale, egin zure turno ingo duen nirea eta... Listo. Eta nire urrengo kolbura izango da joatea Merimburgoren Berimingo konkistatzea. Orain hasiko dira denek egiten oporrozunak zerako bai. What's your speaking? Vale. Warrior. Ja, hemen utziko dugu da nola... Bueno, lagunok, hau izan da dena bigarren bideo gameplay honetan, eta izango duzune kanalen, eta hirugarrena izango da Robot Egileanen kanalean. Hurrengora arte, agur.